2016ko San Ferminetako bortxaketaren inguruko epaiketa gaur goizean hasi da. 9:30etarako bortza akusatuak Iruñeko epaitegira iritsi dira eta goizeko lehen orduetatik ere inguruak kazetari eta kamerariz beteta daude. Magistratuak bertzeren artean instituzio publikoak herri akusazio gisa arituko diren edo ez erabakiko du. Lengurteko San Ferminetan 11 eraso salatu ziren. Nafarroko Justizia Auzitegiak gaur abiatu du 2016ko San Ferminetan 18 urteko emakume batek jasan zuen talde bortxaketaren gaineko epaiketa. Erasoa uztailaren 7ko goizaldean gertatu zen Iruñean eta bortz dira eraso matxista horri lotuta epaituko dituzten akusatuak. Nafarroko Auzitegi Nagusiak epaiketa ateak itxita egitea erabaki du salatzailearen intimitaterako duen oinarrizko eskubidea babesteko eta aldeen gehiegizko esposizio publikoa saihesteko. Defentsak eta fiskaltzak eskatu zuten biktimak jauregian ez deklaratzea, baina Auzitegiak baztertu egin zuen eskari hori. Sexu eraso jarraitua, intimitatearen kontrako delitua eta lapurreta egozten diete. Fiskaltzak 22 urte eta 10 hilabeteko espetxe zigorra galdegin du bortz akusatuentzat. Epaiketa gaur hasi eta azaroaren 24ean bukatuko da.